Barruan sartzea edo pertsona hori sentitzen duena eta pentsatzen duena pentsatzea zer izan ote daitekeen. Eta ipuinaren hasiera da Gasteizko epaitegitako peritu bat bere lantokian, kafe makinaren ondoan. Eta azten ikusten nola jendea pasatzen, eta horren emakume bati erreparatzen dio, eta ahalegina egiten du emakume horren baitan sartzen, emakume horrek zer sentitzen duen ulertzea iristeko da horrelako ahalegin pixkat fantastiko batean. Hori idazketaren, fikzio idaztearen metafora bada, ez da? Bai, hori da. Eta azkena lortzen duena da pertsona horren baitan sartzea, eta pertsona horrek bizi duena eta bizi izan duena kontatzen du. Eta pertsona horrek bizi izan duena da nolabait emakume, adin ertaineko emakume bat dela, aspaldizko dutakoa, senarrarekin aspertuta dabilena, eta halako batean beste norbait ezagutzen du, eta mundu berri bat irekitzen zaio, interesgarri alde batetik eta arriskutsua bai beste alde batetik, gero ipuinak kontatzen den bezala. Orduan, horrela utziko dugu, gure kontatuko bestela. Bigarren ipuina da Gauaren altzoan izenekoa, hau da zarragoa, hau da 2009koa. Eta honetan pertsonaia nagusia da bere jaioterritik kanpo bizi den bat, bere jaioterrira itzultzen dena, eta pasieran dabilena. Eta pasieran petmo lasaian, eta gauza guztia erreparatuz, eta horren ikusten duen gauza bakoitzak sortzen dio halako horritzapen bat. Eta horren bere ume garaiko gauza horritzen hasten da. Eta horritzapen horien artean dago, horritzapen nagusi bat esan dezagun, garai hartan bere ume garaian herrira agertu zuen arrotz baten da. Eta arrota zahar batean babestuta tximino bat laguntzuela bizi zen gizon osialobre baten da. Eta orduan hasten da haren gauzak gogoratzen, eta orduan gizon horrek gertatu zaizkion gauzak gogoratzen, baina orain ipuinean gertatzen dena da orain beste datu berri batzuk ateratzen dela, beste aurkikunde bat egiten duela paseatzen eta argitzen zaizkiola bere garaian zitzilatutako zalantza batzuk izen hori buruzkoak. Horrekin, galdera bat ikusi. Horra aipatu duzu erritmo lasaia, gauzei patxadaz erreparatzea. Horren baduz ikusia zure idazteko jarrerarekin, ez da? Ikusten da. Nek gustatzen zait. Erritmo patxadatxoa erabili duzu. Zaldi lasaiak egitea, persari gabekoa. Eta ikusten da. Arnaz luzeko esatetzen gare batean. Deskribapenetarako joera ere baduzu eta gauzei arrentaz erreparatzekoa, ez da? Hori da. Baina gero pasarte bakoitzak ere bere erritmo eskatzen du. Beste batzutoan igual zaldi dira laburragoak edo erritmo biziagokoak. Baina joera bat lasaiagoak egiteko. Hirugarren ipuina da hau aitaren ezinean, ipuina hau da 2011koa. Eta kasu honetan pertsonaia nagusia da zinema zuzendari bat, hemen Donostiko zinema direktore dena, eta sari bat irabaztea espero duena, bera da bintzat, autoagin nagusietako bat. Badauka Arerio korear bat, bera da autoagin nagusietako bat. Orduan, zer gertatzen zaio pertsona hori, elkarrizketa bat ematen du, eta elkarrizketa horretan ateratzen dago hitz egiten du beste esku artean dokan beste proiektu bati buruz, bere aitari buruzko filme bat egin nahi luke, eta horretaz gero lantzen ari da. Eta zer gertatzen zaio? Elkarrizketa hori irakurri duen persona berezi bat agertu zaiola, esanez bere aita ezagutu zuela, eta bere aitari buruz gauza batzuk dutan ezaizkiola. Eta orduan, persona honi, zuzen mazunderari pixkat egiten zaio aitari buruzuen ideia edo irudi idealizatu xamarra egiten zaio apurtu. Eta, gertatzen dago bi ari bezala, ez? Batetik dago zinema zuzendari honek zer egingo duen, lortuko duen saria irabaztea doez. Eta bestetik dago bere bigarren gidoi horretan zer gertatuko den persona horrek kontatzen duena kontatuta gero. Joko horretan mugitzen da zinema zuzendari hori. Urrengoa da, Ukabilak eta Loreako da liburuari titula ematen diona, hau zarren eta bada 2007koa da. Eta hemen personaia da boxeolari bat. Boxeolari bat, ja adina sartuxan barrago ere, 34 urtekoa. Eta karrera desente guztia daukana, baina orain atera zaio beste Arerio gazteago bat, etorkizun handikoa. Eta haren kontrako borroka bakaldu ditzuen, eta orain dago errebantxak konbataren aurrean.
Alde batetik dago erremetxako horren aurrean, hori irabazten baldin badu aukera asko zabalduko zaizkio, eta behar bada Europako txapelketa jokatzeko aukera izango luke, hori dago alde batetik. Eta gero bestetik dago bere neskaren lagunarekin izan duen historia. Ostura bat egon zen, beharrakastan zebilen garaian ostura bat egon zen bere neskan lagunarekin, eta baina zaitu dira berreskuratzen harremana. Orduan daudenik izango luke hor daudela bi ilusio bezala, ez da batetik konbate irabazteko ilusioa, eta bestetik neska lagunarekin zer gertatuko zaio, eta bi horien artean jokatzen da. Gero, urrengoa da bizitzaren zentzua izenekoa, 2010koa da. 2010koa eta hau da laburrena. Hori ez da izan bat horri dituen, baina... Ba, sei bat horri, sei bat horri alde. Beste guztian luze xamarra dira, baina... Hau idatzi nola goiz batean, eta atera zen gero irakurri zuen blog batean, eta hori gertu zen, iruzkinik gabe. Eta berrezkeratu da liburu honetarakoa. Hemen kontatzen da, bere lanarekin obsesionatuak bizi den funtzionario baten bizitza edo. Oso pertsona berezi da, nahiko obsesiboa da, gustatzen zaio lan guztiak zorrotu betetzea, zintzo betetzea, zehaztasun guztiarekin, eta beretzat importanteena bizitza honetan hori da. Zehaztasuna, zorroztasuna, zintzotasuna, gauzak ondo eta txukun egitea. Eta horrela bizi da. Badu alako alegia zentzu bat ez da? Bai, pixka bat. Orduan, gero gertatzen zaio, gero hau funtzionaria da, gero beti bezala bere zuzendarekin eta kargu politikoekin egiten du topo, eta hor daude beti gertatzen diren botere borrokak eta mendekuak, eta horreko gozoak, eta orduan zurrunbilo horretan pixkat galduta bezala geratzen da, eta egoera horrek asko sufriatzeko dio persona honi. Hori da puñalen planteamendua. Urrengoa zigarrena da Imin Star, hori 2007koa da. Hau da, liburiko ipuinik zaharrena. Otsaileko, 7ko otsaileko. Imin Star hori da ferri baten izena. Ferri horrek egiten du bidea Galesko Swansea portutik Korkera. Eta gaudez egiten. Irlandako Korkera. Ego Irlandako Korkera egiten du bidaia. Eta orduan pertsonaia da bidaia egiten duen gizon bat. 13 urte lehenago beste bidaia bat egin zuen Irlandara. Eta horren berriz egiten du lehen ezagutu zituen lagun batzuei bisita egiteko aitzakiarekin. Baina gertatzen zaiona da ferri horretan ezagutzen duela neska bat, kantari brasildar bat. Orduan ferritan egon ohi diren, animatzeko duten diren musika talde egiteko kantari bat. Eta batez ere neska horrek kantatzen duen kanta batekin geratzen da pixka bat. Horrek bidea ematen dio neskarekin hitz egiten hasteko Kirsty MacColl izeneko kantari baten kanta bada, Titanic Days izena zuena. Kirsty MacColl hori dela 15 urte dela hitzen. Bide batez musikan ibilitakoa ere bat zara. Lotza ematen ditu bedera horrengo izateak. Niri ginen, egiten talde handaingo gaztetxean gizara lojo genuen beharrani beste behin, baina harrakazta hondirik da. Eta gertatzen da azten dira hitz egiten, bidaiari egozten da neskarekin hitz egiten, eta azten dira, kanta horretatik abiatuta, azten dira bakoitzak bere bizitzako pasarteak kontatzen, eta nolabaiteko kointzidentzia ikaragarriak gertatzen dira. Eta paralelismo handia daude neskaren bizitzaren artean, eta mutilek bidaiaren bizitzaren artean. Eta halako lilura da sortzen zaio bidaiariari. Ez dakit maite mina den, bero izan daiteke. Gertatzen da, bidaia bukatzen da, iristen dira Korkera, eta bakoitzak bere bidea egiten du, baina honek espero duena itzuleko bidaian, berriz ere Imin Starrera itzultzea, eta berriz ere Estela izeneko kantari brasildar honekin harreman jarritzea. Gero gertatuko dela. Urrengoa da, 7. Txarrena Opa izenekoa, 2013koa. Hemen ere pertsonaia nagusia da funtzionari bat, baina honek ez dago zer ikusirik. Bizitzaren zentzuako funtzionari horrekin, oso desberdina da. Honek ez dago, alako eskurpulo profesionalio nazkatuta da berlanarekin. Hirugarren funtzionari hor nezko ez da? Ba, normala, nire funtzionari izan da. Beti atera zuen da zerbait. Hirugarrena? Lehenbizikoan ere ala zanta. Justizia jauregiko... Peritua. Peritua. Entzen horretzen. Nabarmenik eratzen nahi. Bueno,
Orduan, industria sailan egiten du lana. Nik ez da zer ikusi industria sailarekin. Baina, bilera bat egizuten Madrilen ministerioan, nahiko erreta dago hau bere zuzenerekin eta Madrileko ministerioko jendearekin. Eta etxera datorrela, Gasteizera itzultzean, gaudoko programa egiteko bat entzuten duen kotxean, irratian, eta harrituta geratzen da entzuten duten historioekin, oso historio gordina egiteko. Normalean jendeak bere etxaiekik handuin hori zer opa dion kontatzen dute programa horretan. Eta horrek bidea ematen dio, berak ere halako irudimen ariketa bat egiteko. Eta ez da pentsatzen berak ere bere irudimenean horrelako mendeku egoera batzuk pentsatzen ez da. Eta horrela da, ez? Dizuek gehiago kontatzeko honi buruz. Eta azkena da, 8. hau da egunerako egunak hau da 2012koa. Hemen behar bat egun ditek gai bat, puntua persona baina gehiago, zen daiteke markamenaren gaia, edo gauzak ahaztea edo markatzea, eta bizi izan dago irainen horreak zer jarrera hartzen den, eta bar. Eta pertsonaia da, bizitzak ezki tratatu den persona bat, realitatea jipoitutako persona bat jan dezagun. Batetik bere negozioan bazkide izan zuenak traizionatu gintzulako, eta gure emazteak ere abandonatu gintzulako. Eta horrean bizi da pixkat bere baitan bilduta, etxezuleko bizimodu egiten du. Eta batetik konforme dago, bere azken bat ere bizitzaio, munduan bizitzan izan dezaken tokia, aurkitu duela eta eraso sentitzen dela. Eta horrela da. Baina, egun batean, bere bazkide horrek deitu egiten dio, eta konbita bat egiten dio bazkaltzeko. Eta orduan hasten dira ateratzen berriz ere iraganeko sufrimendu guztiak, trapuzin guztiak, eta pixkat borroka berak nahi lukeena eta horren gertatzen da izan horren artean.